Oso ondo. Colorido, eh? Bai. Alegría, vida. Olako baino margotaz. Ja, buskatzen zen eta esan. Hamar eta saldu beharko Dirain Jauregi, herritarra, Zumarratarra, eta bueno, guretzako horrelako momentutan poz handia hartzen dugu herriko gazte batek herriko esposizio bat horrelako kolorez betetzen digunean horrelako gareto bat. Sorpresa hartu dut, bere izena ikusi detenean eta sorpresa handiagoa ikusi detenean ze obrak egiten ditun eta gainera ze ibilbide profesionala izan duen azkeneko urtetan. Guk herrian ikusten genuen, baina bere bagajea hor egiten jarraitu du, ezta? Okerrez banago, Alicante aldean eta ibilizea baita ere. Eta gaurkoan ekarri diguna berak izan da Ligainek Liblin obra hemen ikusten dezutela. Ni, momentu batetan hor, Janis Joplin jarri dezunean, etorri zait 60. hamarkada burura. Hola, ez dakit, busto garaia ez dakit, baina psikodelia mundu guzti hori, kolorea, bizitza, eta era berean baita ere energia, ez da, energia handi bat. Baita ere ikusten da, hemen, zuek ekarri dituzun lagun pila guzti honen artean, nik uste ondo golitzatekela zuzenean esplikatzea, zer da Liblin hau, ez teknika bera ez da, eta gero baita ere uste interesantea dela, prozesu batean abietu zela, ez dela horra bat hartu eta bukatu dezuna, eta itinerantea izatea nahi desula, eta hau geldiune bat izango litzatekela, ez da. Espero dugu geldiune oso emankorra izatea, denon gustokoa izatea, eta gure partitikan zorionak eta eskerrak ematea hori, ekarri diguzun arte der guztionetatik. Aurkezten dizuet baita ere Aitor Etxegarria, bera da komisaria, berak detektatzen dizkigu eta antzematen dizkigu horrelakoetan herrian ditugun eta herritik kanpora dauzkagun artistak, eta kasu honetan berari ere eskerrak eman dizkigu Aitorri. Eta nik arte munduan oso gutxi dakit eta gustatu zait eta nahiko nuke pixkat esplikatzea lagunen artean zer. Askotan hitz dituzu gauzak, baina etxen sartzen baituzu ez dia existitzen. Inork ez baitu ikusten ez dia existitzen. Orduan, ona ekartzea, poz handia ematen dit, eta gaina jendek ikustea zer egiten duen, ez da berdina holako kartulina zati bat ikustea, edo areto honetan sartzea eta dena kolorez beteta ikustea, ez? Orduan, ez da zen nahi asko esplikau, ze nahiago bakoitzak bere bidaia izan Liblinetik, eta bere sentsazioak eta beretzako gordetzea, ez beretzako gauza bada, baina igual zuretzako beste konfetzen gara. Bai da, pixkatik logoiriko hamarkadan inspiratuta pixka, eta prozesua, prozesua da supergarrantzitsua. Igual beste bat baino beto egongo da, edo politagoa, dituzkoa, baina niretzako dean handia garrantzitsua. Ez da bat bestea gau. Bizitza bezala ez, jendea, beti hon behar da, bat lapa, beste bat delako horrekin. Liblinen ere. Eta,